Primeran bebi. 181, egile eskubideak. Korapiloa askatzeko, gure entzuleek izango dute ideiaren bat. Baina zer da zehazki SGAE? SGAEk esan nahi du Sociedad General de Autores y Editores, eta Espainian hainbat sorkuntza lani dagozkion egile eskubideak kudeatzen diharduen erakundea da. Erakunde pribatua da, irabazi asmori gabekoa. Hori entzun da, esan daiteke beharrezko den lana egiten duela, ezta? Esan nahi da, egileak berak oso zail izango bailuke bere lanaren gaineko kontrola izatea halakorik egon ezean. Bai, jakina. Baina ematen du ezin dela musikaz ari garela, abesti bat ere jarri publikoan, kanona ordaindu ez baduzu. Izan ere, ezin izango litzateke, egileak berak baimenik ematen ez badizu. Sortzaileon artean ere, gero eta kexa gehiago entzuten dira. Ez jakintasun handia dago. Kontua da, SGAEk tarifa batzuk aplikatzen dituela musika erabili ahal izateko, eta ez erabiltzeagatik. Orduan, ez dago jakiterik zer erabili den benetan, eta banaketa beste parametro batzuen arabera egiten da. Estimazioak, salmenta datuak, gehienetan egile eta ekoizle handienen mesedetan. Espainiar estatuan derrigorrezkoa da SGAEn erregistratzea abestiak? Ez. Zeure kaxa erregistra dezakezu jabetza intelektualaren erregistroan. Egia da, SGAEren bazkide bazara, tramite horiek guztiak haiek egiten dizkizutela. Estatuan, badaude beste erakunde batzuk ere. Fedro, Dama, Euskal Herrian ere badugu EKI, Euskal Kulturgileen kidegoa. Orduan, demagun taberna baten jabea naizela. Egiletza eskubideak, horrela, generikoan erabiltzen data, ordaindu dizkiot SGAEri. Zer gertatzen da bazkide ez den musikariren baten lana jartzen badut? Berez, 5 urteko epea du egileak eskubide horiek eskatzeko. Hortik aurrera SGAEren funtsara doa. Pentsa, 2015ean 17 milioi euro eta erdi izan ziren identifikatu gabeko eskubideak. Horiek guztiak banaketa orokorraren bidetik doaz bazkideengana. Kontxo? Ez da harritzekoa halako dirubiltzaile hutsaren fama izatea. Tira, gauza honak ere baditu SGAEk. Egileek, beren lanaren erabilerarengatik kobratzeko, ezinbestekoa dute kudeaketa kolektiboa. Zer ote litzateke nork bere lanaren erabilera kontrolatzea tabernaz taberna. Legea aholkularitza eskaintzen dizute, maileguak, pentsio planak, hau da, langiletzat hartzen zaituzte, eta nolabaiteko babesa eman. Baina zalantzan dagoena da bere kudeaketa eredua gehien bat. Eta zein da, zure ustez, biderik egokiena? Arestian aipatu dugun ekik darabilena, ezta? Batetik, kudeaketa eredu demokratikoagoa proposatzen dute. Bestetik, benetako erabileraren araberako tarifak kobratzen dituzte, eta horren arabera birbanatu egileen artean. Are gehiago, egileak bere lanagatik ez kobratzeko erabakitzeko askatasuna du. Sortzaileak ezin dio kobratzeari uko egin, hala? Ez beti, ekoizle bat egon daiteke, diskoetxea, beste hainbat alderdi egon daitezke tartean, eta horietakoren bat SGAEren bazkide izatea ez da bat ere arraroa.